1979an ireki zituen ateak Andramari ikastolak. Aurten beraz, 50 urte bete ditugu, eta 2019an zehar ospatzen ari gara. Guraso batzuek eta herritar talde batek elkarlanean abiatutako amets bat zuten, beren seme-alabak euskeraz eta euskal kulturan heztea. Hasiera guztietan bezala, ez ziren gutxi izan gainditu beharreko oztopo eta lehiak, leku falta, ofizialtasunik eza, baina guraso eta herriko jendearen iraunkortasun, ilusio, inplikazioak, azken batean ikastola herri proiektu bezala finkatzeko nahiak. Posible egin zuen gaur egun dugun ikastola. Euskal Herrian ikastolak sortzen hasi ziren garai hartan, sakanako herri askotan lortu zuten familiek ikastolaren hazia ereitea, Lakuntzan, Arbizun, Bakeikun, Etxarrin, eta herrietan bertan ere 11 txoko izan dira ikastola. Udaletxetako geletan, apezaren etxean, familien etxeetan, bajeretan. Izugarria izan zen, eta izaten da familien herritarren ahalegina. Gaur egun, Andramari ikastolak Iriberri, Iabar, Iraineta, Uhartearaki, Larruazu, Lakuntza, Arbizu, Unanu, Dorrao, Lizarraga, Etxarri Aranatz, Bakeiku eta Iturmendiko ikasleak hartzen ditu, eta ikasle horiek guztiak Etxarriko eta Arbizuko ikastoletan ikasten dute. Etxarrin 2 eraikinetan banaturik, batean haur hezkuntza eta lehen hezkuntza etapak eskaintzen dira, eta bestean derrigorrezko 2. hezkuntza. Arbizun aldiz, haur hezkuntza. Gainera, ikastolen hasieratik bertatik metodologia aktiboa implementatu zuten ikastolek, Montessori, De Crowley, Rosa Sensat, berritzaileak izan ziren garai hartan, eta dira orain ere. Eta ikasketa esanguratsua bermatzeko, komunitate osoak askotariko materialak sortzeari ekin zioten. Bidean, 50 urte eginik ere, ibilbide luze honetan oinarri sendoak eraiki ditugu, eta horrekin presentitzen gara hezkuntza sistema berri baten alde urratsak emateko. 50 urte urreneko logoa sortu dugu. Logoa Argine Berastegik sortu dugu, eta horretaz gain, lelo berria ere muztu dugu, ekin eta segi. Logoarekin eta leloarekin 50 urteurrenaren kamiseta atera dugu, urteurrena eta irudia 4 haizetara zabaltzeko. Aurtengo ikastolaren festa berezia izango da. Ohiko jarduerez gain, pilota partidak, herrikirolak, erakusketa, puzgarriak. Urteurrena behar bezala ospatzeko, hainbat jarduera berezi egingo dira Etxarri Aranazko ekainaren 8ko festan. Urtek emandako gogoratzeko, urte hauetan ateratako argazkiekin erakusketa bat eginen dugu. Erakusketa Etxarriko kulturretxean egongo da ikusgai, eta ikastolarekin lotutako hainbat pertsonari egindako elkarrizketen bideo bat ere proiektatuko da. Aurten, ekintza berezi bat egingo dugu urte guzti hauetan ikastola proiektua eta bereziki Andramari ikastolaren proiektua aurrera eramaten lagundu duten pertsona, erakunde eta eragile guztiei eskerrak emateko. Zalantzarik gabe, programan aipamen berezia merezi duen ekintza Bazkari herriko erraldoia izanen da. Arratsalde partean, Arbizuko Beietz taldearen kontzertua izanen dugu, eta bertan ikastolarentzat bereziki prestatutako abestia entzungo dugu zuzenean. Abesti honekin lotuta, ikastolako hezkuntza komunitateko partaideekin bideoklip bat ere egingo dugu. Azkenik, eguna borobiltzeko, Tximeleta taldearen kontzertua, dantza eta festa izanen ditugu.